Ia, zer egingo duzue? Kontatu ipuina. Otxoaren ipuina. Kontatuko diozue? Zer izango zarete? Batzuk andereñoak eta maisuak eta besteak ikasleak? Ia ba, hasi. Behin batean hiru txerrikumeak bakarrik ziren. Ia, horrek gorria. Lehenengo txerrikumeak lastozko etxea egin zuen. Oso ondo, horrek gorri aldea. Zeu nahi? Ze behar duzu? Zorrozpila? Bravo. Jango ditu txerrikumeak, baina otsoak bezala egin behar duzue.